Elorriaga modeloa da. Publizitate kanpaina askotan ageri da bere aurpegia. Ohituta dago argazki saio luzeetara. Bere irudia ederra da, baina irudi horren atzean badago beste atzekalde bat. Puisque tu t'obstines à insister, à me demander ce que je veux, très bien, tant pis, tu vas savoir. Patricia Merinok prest dauka argazki estudioa. Iratxerekin pare bat hitz egitea nahikoa izan da, zer egin behar duten zehazteko. Makilatzailearekin lasaitu ondoren, eta fokoak eta flashak piztearekin batera, Iratxe kameraren objektiboan murgildu da erabat. Eta badirudi, Patriziarekin hartu eman ona izan duela hasieratik. Hasi da, begirada eta mugimenduen jola. Telebistako kamerak aspaldidanik ditut lagun, baina estudioko argazki kamera aurrean, ez dakit pa, nola modatu. Baina, bueno, azkenean jarri duzu arpegi bat, hola, bueno, ez? Oain dator honena, oain dator. Hemen ez dago, osea, betu begiak itxita hori kendu, hor delete, eta hori ez duzu zure bukean, ez duzu baimenik ematen zure bukean sartzeko,